gaur esperimentu ditugu perfume berri batekin. Bakizue, Latafan perfumik asko gustatzen nahi di, eta, bueno, zerrenda kristona da, luzi da, produktuna. Orduan, bestela egiten nun bezala beste markakin, probatzen, juten naiz, gauze berriek eta berri gustatzen da ez, edo ez. Eta kasu honetan, Her Confession. Ze oin pixka joera egon da, batzukin, bastante ikusgarri egiteko, basik, eta haure ikustezu. Lehiotxo dauke, emakumetxo batekin. Eta barruen, trofeo bat bezalako, forma dauken, perfume bat, busto bat, emakume batena, oso eleganti. Eta poik, era arge. Baina, ondo montaute dago. Da, Latafakekin nahiko tipiku dana, ondo enkajatzeu zartzeakun ere. Ez da hortan kezkai. Bade batio paritzu bai oso, destakatzeko modune ongoa. Usaitzeko, printzipioz da, flores blancas, da musk estiloa, eta probatzi bizerakoik ez da. Unikamente destakako nuke dala suabi bat ipat, ez da salida fuertiz dauke, eta usai aldetiken bada, hori, flores blancas, musk eta olako ikutu batekin, agradablie, erretzen man leikena, haure, baina bere toke sofistika horrekin izango dugu. Oin datoztela, fetxa hauek, hau egile da, akabau aldetiken, besti baino pixkear, ez dio dala, berrogeita bi, olako €1, nabazu destakatziz opari batekin, antxukiko zaitu rekuerduen denbora askuen. Ez da idea txarra, ez? Interesatzen bat zaitu, beti den datorri lehikezu, alberderoberia.com, edo TikTok shopen ere, espero laizte jartzi.